Gaur, hemen bildu gera, Lo que no te cuentan de Donosti taldeak elkarretaratza ditutako ordu eta toki berean. Talde hau azken asteetan ibili da elkarretaratzeak deitzen segurtasunaren aitzakipean etorkinak kriminalizatzeko. Horren adibide garbia da duela gutxi Egiako kaleko afari solidarioekin gertatutakoa. Eta honen aurrean, bai aurreko astean elkartasunari debekurik ez lemapean eta gaur egindako deialdi antifasistaren aurrean haien elkarretaratza bertan bera geratu izanak, bai erakusten digu mobilizazioaren beharrezkotasuna eta baita eraginkortasuna ere, eta honen aurrean antolakuntza indartzen eta fasismoari bidea izten lanean jarraituko dugu.